Kike DJ, txalo bero bat, Kike DJ dentza. Atago. Dena kariñoa izan da, iratxo ere bai, beste txalo bat iratxo dentza. Zuei eskerrik asko etortea batik, gero, ezeiko edo argazkia edo globuena. Lehentabizio argazkia eta globuena. Geren edo argazkia? Bale, osatzen. Horrela jasotitu global urretik eta toten da argazkia zatzen. Venga, jarri abestia, Kike, 10 zenbakia, aizaren erdira diskotik. Oi! Hola, Kike, bota! Pumba, pumba, música voladora. Pumba, pumba, polpeta, polpeta. Es un igual y alguera, ser un es una es inútera, hola, oso mío, venga, se viva de polita, amor, soy polita, vale, Pumba, pumba, música.